bizitza ikatza bezelako labe. Uste dut, zuke buruan eta barruan dekozuna, eta pentsatzen duzuna, eta sentitzen duzuna, inoiz berez ez duzu albo batean uste. Eta, bueno, pues batxutan egoten zara lehenengo lerroan, beste batxutan apurretatzerago, baina beti daukazu lotura zuzen bat pentsatzen duzunarekin eta gure duzunarekin. Eta ikusten duzunean gauzak oraindik ba, ez daudela zuk nahi duzu moduan, ba, hor sartzen jatzu zerbait aurrera joateko eta momentu konkretu desberdinetan aurrera pausu horiek ba, beste modu batean emoteko. Orduan, hori esan da, ba, benetan esan behar dudana da, Arnaldo kartxelan zegoenean, eta Arkaitxe Rodriguez kartxelan zegoenean, ba, nien baten itzenean bizita egitera, asko eta asko hitz egiten genuen, eta beti esaten genuen asan, ba, bueno, ba, ailegatuko zara momentua, non berriro, sartu behar ginela horako gauzatan. Beste gauza batzuen artean, lotura guztiak ez galtzeko. Eta erreferenteak ez galtzeko, eta jendeari argi esateko momentu honetan politika egiten dugunok eta gauzak planteatzen dugunok aldatu garela moduak estrategikoki erabaki genuelako aldaketa hori emon behar zala eta planteatzen ditugu beste modu batetik eta beste gauza desberdinak egin behar direla gauza bardina lortzeko, baina pertsona bardina garela. Lehen egia da guk han egon itzaiten genuen guztiekin, jende guztiekin itzaiten genuen, baina itzaiten genuen ez era naturalean eta toki guztietan. Eta orain hori ez da gertatzen, ona. Harremanak oso asko ere naturalagoak dira, jende guztiekin itzaiten da, bueno, batzuekin imposiblea da, baina baita ere itzaiten dugu guztiekin. Eta, bueno, ba, nik hori ikusten dut aldaketa importantea. Nik uste dut erabaki bat dagoela, eta erabaki hori dala ertzainan ez dala zer jesarriko bankilloan hau epaitua esateko edo epaitzeko. Eta horretarako ba, badirudi, eta azkeneko egunetan hori entzun dugu, ba, badirudi epaile batzuen laguntza dagoela. Epailaren inguruko pertsona desberdinak komentatu dutxiela, berak oso argi daukala zer egingo duen. Badaki ez duela onartuko errekursoa eta badaki gero aipatzen denean horra ba, epaitzeko ziurazki artxibatuko duela. Orduan hori ikusita, beraiek eman zuten prentza horre bat, eta ikusita ba, bueno, inparziala ez dela epaia, ba, orduan bere sartu dugu aste honetan incidente bat, abstentzioa eta errekusazioa planteatuz. Orduan egoera hori da, nik guk pentsatzen duguna da badatuak eta elemento nahiko hori daudela epaiketa egiteko, baina bueno, ba, akusazio partikularra gara eta nahi duguna da benetan ikertua izatea eta epaitua izatea eta azkeneko punturaino argitzea. Nik uste dut gizartea ez duela ulertuko inondik inora olako erabaki bat. Eta nire tokatu bilatan ofiziozko txandan el frantzes defendatzea. Baina zer gertatu zen, nik ez duen egin behar ezerrez, berako ikusi zuena nor nintzela pues, segituan izendatu zuen abokatua. Eta ni ofiziozko txanda nago, kolegioan, Bizkaiko kolegioan, eta hogan ofiziozko txanda horretan tokatzen jatzu edo zein. Eta tokatu jatan, ba, bere emakumeari, bere bikoteari, ez dugu horatzen zehazki zen zen, ba, bueno, jipoitu zuelako, tipo bat atxilotu zuten, eta nire tokatu jatan ofiziozko abokatu izatea. Ba, bueno, ba, kristone foioia izan duen, ba, bueno, nire txat, pues eski, lauza inpensalea zen, ni pentsatzen duen ezin dut hori egin. Zeran defendatuko dut hori, nire printzipio guztien kontra dihoan gauza bat egitea eta ezin duen. Eta, bueno, ba, hanka voltea mundan gero, pues, azkenean beste ofiziozko abokatu batekin hitz egin egan, eta aldatu genuen txanda. Ez dakiten da, bere momentuan egindakoa orain balio garria lan estruktura bardinekin edo forma bardinekin. Egindako testoa bai da, momentu horretan orain dike balio garria. Eta gero, emakumeen ikuspuntotik planteatzen zirena, que sujeto izan behar ginela, gauza guztiak aldatzeko guk gure papera aurrera eraman behar genula eta gainera emakumeen
dut hori oraindik ere indarrean dagoela. Orduan, ba bueno, bai mugimendua egon behar direla eta nik uste dut orain aukera daukagula gauzak aldatu direlako, ba emakume guztion artean zerbait lantzeko. Ezin da esplikatu, nik esan nola esan, bizkaitar bat entzat eta horre bizitzen garen horrentzat atleti da, gauza bat beste guztien txak ulertu ezina, baina guretzat funtsezkoa dana. Eta hori, Erlizioa. Ba, ez duke esango, baina ia gauza lantzeko bat. Hasi nintzen lau urte gaz. Bai, jarritzen duzu? Bai. Lehen hasi nintzen ikasen buduen, bueno, ba, hola eta baletekin, eta orain minaz klasea remoten dauena, eta ikartea aurrera eramaten dauena. Eta ekarriko dudana da, lehenengo jantzia. Hau, edade horregaz erabili nuen. Eta da, gorbeta daukat, ez un tesoro. Osea, batxorra, baina ezin duzu imaginatu. Da gauza bat, nirekin beti izan dodana. Orduan nik uste dut, ez dut ikusten nire bizitza hori barik, ez dakit nola zan. Eguneoko bizitza ikatza bezelako labexo moguak isurutzen nasi zenian.